Arratsaldeon lagunok. Mila eta bederatzireun hogeita mazazpigarren urtean oroitzapen batzuk ez ezik, bestute bat ez besterik. Hilezinak dira hitzak, izan arren zaurituak, bere jaioterritik urrun gogora ezak Alberti Moskun. Genikarrea bombarkatua, ari zaharrak zuti dirau, naiz eta ustetzen egon gaur paktu faltzuen ikuste. Gernika, gure Gernika, gure Gernika, gure Gernika. Urte latza hartan Txina japoniarrak eka joka, ingelze Palestina sortu zuten buka. Ezin ezko guta gaur dakuzat egunkarian, helio bomba Palestina rengain. Gaur dakuzat egunkarian, helio bomba Palestina rengain. Mila eta bederatzireun hogeita mazazpigarren urtean oroitzapen batzuk ez ezik, bestute bat ez besterik. Gernika, Gernika, gure Gernika, gure Gernika. Detroiteko bomba beltza ezen usako hegazkin bat, Boseo munduko garailea baitzek kaldezaiok jode luzi. Bomba batzu dezaketen Sobuetako garazia izilarazi. Bomba batzu dezaketen Sobuetako garazia izilarazi. Mila eta bederatzireun hogeita zamazirelen urtean oroitzapen batzu ez ezik, bestute bat ez besterik. Gernika, gure Gernika, gure Gernika, gure Gernika. Hogeita mazazpia bestute bat laro gehizazpearen antza besterik ez. Katuko dutela badakite ikusi nahi ez izan arre. Gernika, gure buruan, gure buruan, gure Gernika, gure buruan. Eskerrik asko. Hau ja da bigarren pase egiten dena hemen. Laugarren aldiz antolatzen dena, Zamatu Iun Sarindu. Benetan txalo bat, antolatzaile guztientzako, zoragarri egiten ari delako. Eskerrak eman ere bai, gaur bezalako arratsaldea gure eskaintzeagatik, non ahal izan ditugun ezagutu beste musikari gazteagoak, beste taldekoak, jende zoragarria, eta dena elkartasunarengatik. Eskerrik asko berriro ere. Han atzean daudenak ikusten belaz, zuentzako lagunok. Aurreko pasean ere kontatu dut, 1985ean, urrendikan euskara esnekiela, pneumonia jota nengoen ospitalean, eta desagertarazi zuten Mikel Zabalza, esan zuten atxilote eta gero berak ies egin zuela. Gero, jakin izan duguna, eta berzio ofizialak beste gauza bat esan, badakigu haiek torturapean hil egin zutela, itu egin zutela, eta gero Bidasoa ibaian utzi egin zutela. Ateran nintzenean ospitaletik, horritzen naiz manifestazioetaz, horritzen naiz ere, bertako jendeak nola parte hartzen zuen protestetan, eta beste batzuk ordea, ez. Orduan kortaturekin, disko bat ateran nuen bi kantuekin, toron kantu batean, batzuei buruz hitz egiten nuen, non esaten nuen, alakaie, eta beste batzuei buruz ere. Horrun kantoa zen Aialokik Ebamal. Hori da egingo duguna orain, gogoratzeko hemen ere, Etxarri Aranazen. Lagun bat neukalanik, oso laguna da bere anaia, eta aurreko grabazioa behali diote, esan dudana, eta horrun ba esan dit, memoria biziri dagoela, ez? Txegin nahi dudalako Josu Zabalari buruz. Hai ere, bera ere, desagertu zen, hemen dikan, eta eratera zen, tiro batekin. Eta esan zuten buruaz beste egin zuela, baina deno badakigu hil egin zutela. Horregatik, nahi dugu egia, nahi dugu justizia eta erreparazioa. Memoriaren gatik, Aialokik Ebamal. Hurra! Hurra!
zabala, pasa jau ditzen genion. Si alguna vez se te ha ocurrido que hay algo aquí que marcha mal, si no piensa cuando corrías detrás de las fuerzas de seguridad, hay algo aquí que va mal. Hay algo aquí que va mal. Ya sé que a ti te da igual, pero hay algo aquí que no va. Tu imagen ya a nadie asusta y piensas que todo va bien, ya no molestas ni a los viejos y estás feliz con tu rol social. Hay algo aquí que va mal. Hay algo aquí que va mal. Ya sé que a ti te da igual, pero hay algo aquí que no va. Aquí que va mal. Hay algo aquí que va mal. Ya sé que a ti te da igual, pero hay algo aquí que no va. Ahora ya nada te importa, a ti ya todo te da igual. Bajo tierra en un agujero, para ti no hay flores, descansa en paz. Hay algo aquí que va mal. Hay algo aquí que va mal. Ya sé que a ti te da igual, pero hay algo aquí que no va. Posible de su echar aquí. Posible de su echar aquí. Posible de su echar aquí. Es el recuerdo, soy el Tatric. Y también que una vez vaya lo que va mal. Servaite, está bien la conquí. Por ahí. Hay algo aquí que no, hay algo aquí que no, hay algo aquí que no, hay algo aquí que no va. Hay algo aquí que no, hay algo aquí que no, hay algo aquí que no. No va aquí que no, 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 no va aquí que
Eskerrik asko txarri aranatz. Eskerrik asko guztiok. Euskal presoak eta represatuak. Etxeratu arte.